hemen pausuz pausu joan naiz, gaur finalean sartzea sekulako alibia izan da, sekulako poza izan da, denbora gutxi izan dugu final hori prestatzeko, ordu bat eskaiz, eta bueno, finalean 28 urte dauzkat, eta azkarrena enitzan izango, baina esperientzia gehien duena. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko horregoteagatik, eta bueno, oso berezia izaten ari dela azken urtea, azken ziklo olimpikoa gogorra, baino ere berezia, eta eskerrik asko, guztion artean bizatzen hau zutera egunero.